Gelara sartzen zara eta bertan ikusten duzu gizon bat altua, akitua eta ez dakizun orden, argia eta itzala. Diskoa grabatu dugu Axularren estudioetan, ame estudioa dira, hemen Mutrikun. Eta Axularrekin egiten nuen lehenengo aldia zan, baina oso emaitza ona lortu dugu. Oso soinu kalitate berezia, nahi genuen disko organikoa eta oso bizia lortu, horretarako danok sartu ginen grabazio gelan, danok batera grabatzeko, eta grabazioa egin genuen. Da orduan hasieratik lortu genuen soinua oso gordina eta oso ederra zan. Da hortik aurrera gauzak erresa egin ditugu. Atzamarrak zauritu zituen jatekua mozten, edo kristal apurtu batekin ez dio axola. Gaur egun handia da, dei baten esperuan dago, zeren gaur baita tor maite. Disko gitarrero eta hori bilatzen genuen, gitarrak bere presentzia ukitzia, eta rock parametro horiek nabarmentzea gehien bat, hori zen gure asmoa hasieratik. Zerbait ari da gertatzen hor, izango da titulua. Gertatzen denarekin ez gea konturatzen. Eta horregatik zerbait ari da gertatzen hor, baina ez dakizu zer, askotan ez dakigu zer, susmoa badugu, baina bizitza oso arkabean pasatzen zaigu. Rock diskoa da, bai, rock diskoa da, eta 9 kantu bildu ditugu. Oso narratiboak dira kantuak, gehienak, ez nuke esango danak, baina gehienak oso narratiboak dira. Letretan bilatzen da bizitza, lehen komentatu dudan, bizitzaren nagusitasun hori, gizakiarekiko. Nola erabiltzen gaituen bere gogara, nolabait, eta nola jipoitu eta gure lekuan jartzen gaituen, eta nola gure benetako neurri ematen digun, hori eta gizakiak egunero dituen tragedia txikiez ere mintzatzen da. Uste dute hori nire disko guztietan errekurrentea dan gai bat da, gizakiaren tragedia oharkabe horiek, besteentzako oharkabeak diren tragediak, baina norberarentzat oso handiak izan daitezkenak. Dirua falta denean batzuk aberazten dira besten pobreziaz, beti izan da horrela. Jende asko dago munduan, eskrupulurik bat ere gabe, esan zenidan edariari zurdupaka, tarrazoi zeneukan. Disko honek nabarmendu egin nahi izan ditu une horiek, gitarra horiek eta taldea batera jotzearen mirari hori, hori da nabarmendu nahi izan duguna. Bai, 6 urte pasa dira, azkenengo diskoa grabatu nuenetik, baina, tartean ere beste gauza batzuk egin ditugu, kolaborazioak eta beste disko batzuk tartean egon dira, eta gainea umiak, aita izateak denbora asko kentzen dizu, eta hasiera batean umiak txikiak direnean hori bizi behar da, bizitzen espalima dituzu une horiek, sekula ez dituzu berreskuratuko eta horiek ez dituen galdu nahi. Da orduan, pixkanaka beste ritmo batez egin dute disko hau, eta ikusiko dugu, baino umiak ja koskortu xamar daude, eta orduan, beste ritmo bat hartuko ote dudan, ez dakit ere, baina ikusiko dugu. Atzamarrak zauritu zituen jatekua mozten, edo kristal apurtu batekin ez dio axola. Gaur egun handia da, dei baten esperuan dago, zeren gaur baita tor maite,
duena eta telefonuak ez du jotzen, eta jotziaren esperantza ziltzen nahi da, atzamarro dolestatuetan ikusten du bizitza joaten zaiola. Orain joko balu buruari sentitzen du, zorabio eder batian gaur egun handia da.